Langileen ehuneko 60 bat egin zuen grebarekin, atzo berriz elkarretaratzea egin zuten Gasteizen, non hezkuntza arloko langileak bihar egingo diren mobilizazioetan parte hartzera animatu zituzten. Elak, Labek eta Esteilasek publikoa ardatz izatea, euskara erdigunean jartzea eta segregazioari aurre egitea duten, besteak beste hala Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektuan zenbait aldaketa egiteko eskatzen duten, eta horren karietara dator mobilizazio aldia. Artean, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak hezkuntza legeagatiko zurrunbilu erdian, Kristau eskolaren zuzendari berriarekin batzartu da gaur goizean, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua ere bertan egon delarik. Arratsaldeon guztioi aipatu bileraren ondorenen esperoan gurean gaur magazinean Niko Itzarrese Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide eta hezkuntza idazkaria izan dugun gonbidatu nagusi gisa. Bada Arresek halaxe iritzi dio bihar legearen aurka burutzekoak diren protestei adi. Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika horiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen horiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla, egiten dituzten aldarrikapen horiek, eta sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa, eta guri erabat zilegi iruditzen zaigu hori. Dena den, iruditzen zait ere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ezta? Eta nahiko nahaztia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerroa hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik haratago, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Bestaldetik irudia berritu dute gaur berriro Donostia ospitaleko atarian, zerbitzu buruek orain 11 egun hasi zuten protestak segida izan du, eta elkarretaratze bat egin dute Osakidetzaren kudeaketa auzitan jartzeko, eta bereziki berriki Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuan hartu dituen hainbat erabakiren desadostasuna erakusteko. Bide batez Eusko Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkullu hizpide izan zuen atzo gai ekitaldi batean, eta esan zuenez protestan dauden sendagileen aldarrikapenak ulertzen ditu eta konfiantza du gatazkak izango duen bideratze egokian. Iñaki Iriondo Garako kazetariak egin du gatazkaren analisia gurean. Ziko jefeak daude haserretuta euren arteko liskar batengatik, baina jente asko dago oso kezkatuta, deitzen duelako ambulategira eta ez diotelako telefono hartzen, eta nik uste dut hor dagoela benetako krisia. Hau da bai, eliten arteko krisi bat, garrantzi handia du, ikusten da min egiten diola Jaurlaritzari, baina nik uste dut badagoela beste arazo bat Donostialdeako ezik kanpo eta nagusiagoa dela eta orokorragoa dela. Obrak eta azpiegituraren inaugurazioa atzeratzen ari direnez, abiadura handiko trenarentzat aurreko hamarkadan egin ziren erabilera aurreikuspenak zaharkituta geratu dira, eta horiek eguneratzeko lana hartu dute Gorka Bueno, Andoni Kortazar eta David Oios, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta Ekopoleko kideek, funtsean baina ez dituzte askorik aldatu aurrez ziren hipotesiak. Euskal Herrikoaren erabilera datuak bidaiariena eta salgaiena apalak izango dira, eta ikertzaileen iritziz ez dute justifikatzen azpiegituraren errentagarritasun ekonomiko-sozial eta finantzarioa. AIREFen eta ETS-ren azken txostenak aipatuz, egileek gogorarazi dute eraikuntza proiektuaren 40% egin gabe dagoela, eta Bilboko eta Gasteizko geltokiak oraindik eraikitzeko daudela. Edo nola ere 2030ean sare berria funtzionamenduan baldin badago, Euskal Herrikoaren urteko bidaiari garraioaren dentsitatea 5,84 milioikoa izango da. Datu hori oso azpitik dago munduko beste toki batzuetan daudenetatik. Frantzian eta Txinan adibidez, 22 milioikoa da tasa, eta Taiwanen eta Japonian 35 milioikoa. Halaber, Ekopoleko irakasleek aintzat hartu dute sare berriaren berezitasun bat. Alegia, salgaiak garraiatzeko aukera izatea, kasu horretan ere, kantitate apalak garraiatuko ditu bat, 5,48 milioi tona urtean. Honek esan nahi duena 12 tren egunean, 60 astean, haien aburuz horrek 200 kamioi besterik ez duke aterako errepidetik eta aintzat hartzekotzat jo dute. Gaur egun 10.000 kamioi inguru pasatzen direla egunero Irundik.
Aste arte honetan biltzeko da Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa eta Zubietako erraustegia kudeatzen duen hondakin enpresa taldari isuna jartzea aztertzeko. Argiak aurreatu duenez, iragan uztailean izan ziren argaitzergako isuriak direla eta zigortu nahi du kontsortzioak. Aste batzuen ostean irailean Gipuzkoako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak isurien auzia konpontzeko galdegin zion erraustegiaren jabea denari, baina azken horrek ekondakin kudeatzaileari pasatu zion agindua. Ekondakinek eskaerari jaramonik ez egitea egotzi dio kontsortzioak administrazioaren ikuskapenari aurre egitea eta berori oztopatzea eta ark idatziz emandako aginduak ez betetzea. Ondorioz, baliteke 160.000 euroko isuna ezartzea zigor gisa, 20.000 euro agindua betetzeke eduki zuen egun bakoitzeko. Dena dela, Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako ingurumen diputatu eta kontsortzioaren lehendakariak ez du argitu zergaitik erabaki duten 8 eguneko tartea soilik eta ez egun gehiagokoa. Asensioren arabera, gutxieneko kopurua erabaki duten, haren hitzetan isuriek ez dutelako kalterik eragin argaitzerrekerako uraren kalitatea. Ordea, Mercedes-Benzek baieztatu du Gasteizko lantegian ibilgailu elektrikoak ekoitziko dituela 2025-tik. Aurrera, irailean aurreratu zien albiste Emilio Titos Gasteizko plantako zuzendariak bere azpitik dauden 200 arduraduni, baina Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala falta zen eta bart iritsi da. Hala ere, Igor Guevara, ELA sindikatuko kideak eta Mikel Diaz de Aldalabeko kideak salatu duten ez dutela informazio ofizialik jaso entzun. Hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz, preguntaremos a ver qué hay al respecto. Se puede haber conseguido un convenio mejor, visto que vienen furgonetas nuevas a la planta o modelos nuevos a la planta, que pudiera hacer que las condiciones de los trabajadores fueran mejores, puesto que esto indica que en Vitoria se hace buen trabajo, en Gasteiz se hace buen trabajo y que la empresa está contenta con lo que se hace aquí. Politika ardura salto, PSOEk eta Unidas Podemosek osatutako koalizio gobernuak zehaztu adu dagoeneko Espainiako zigor kodearen barruan, diru publikoa bidegabe erabiltzaren delituaren erreforma Madrilek Kataluniako gatazkaren desjudizializazioa bultzatzeko. Zehazkin, Eskerra Republikanak joan den ostiralean zigor kodearen erreforman diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua moldatzeko zuzenketari erdibideko zuzenketa bat aurkeztu zion atzo PSOEk. Horrela, delitu horregatik auzipetutako prozesu subiranistako buruzagiek gehienez 4 urteko espetxe zigorrari aurre egin beharko liokete eta 6 urteko zigorrari. Hori bai, Madrilek ukatu egin du zigor kodearen erreforma buruzagi independentistentzako berariaz eginda dagoela eta despenalizazioa dakarrela. Hala zehaztu du behintzat Espainiako gobernuko lurralde politikako ministro Isabel Rodríguezek. Nabarmendu duenez, PSOEk aurkeztutako erdibideko zuzenketak zigorgarri gisan hartzen ditu diru publikoa bidegabe erabiltzaren delitu mota guztiak eta beraz delitu gisa hartzen ditu. Bide horretan, ministroak baztertu egin du halaber, erreformak ustelkeriagatik zigortutakoentzako albo ondorio onuragarririk duenik. Espainiako gobernuak eta Kataluniako bizikietzan aurrera egiteko duen konpromisoaren barruan kokatu du beradetik erdibideko zuzenketa eta erantsi du gatazka politikatik konpontzen direla. Bada PSOEk, Unidas Podemosek eta RZek diru publikoa bidegabe erabiltzaren delituaren erreforma adostutan, Katalunian independentziari buruzko erreferenduma egin ahal izateko argitasun akordio bat negoziatu nahi du Eskerrak Espainiako gobernuarekin. RZek militantziari proposatutako balizko erreferendum horretan, nahikoa izango litzateke 50% parte hartzea eta botoen 50% baiezkoa izatea independentzia aldarrikatzeko. Ameriketako estatu batuetatik datozen berriei so ordea energia merke eta agorrezina lortzeko lasterketan eginiko aurrerapen handi bat iragarriko dute gaur fusio erreakzio batean lehen aldiz energia irabaztea lortu duten laborategi batean eta
zenbakiak baieztatzen badira litekena da esperimentuak mugarria ezartzea gizateriaren energia beharrak asetzeko eta klima larrialdiaren kontra borrokatzeko lehian. Aspaldi lortu zuten fusioa laborategian, hau da guztian gertatzen den erreakzioaren parekoa. Horretan ez dago arazoa, baina orain arte ez dute lortu fusioa eragiteko gastaturiko energia baino gehiago ateratzea erreakziotik. Financial Times ekonomia kazetak argitaraturikoa baieztatzen bada. Ordea, historian lehen aldiz, operazioa errentagarria izatea lortu dute Ameriketako Estatu Batuetako laborategi batean, azken egunotan. Gaur iragarriko du aurrerapen handia energia departamentuak. Horrek mugarria ezarriko luke gizateriaren energia beharren historian, noiz eta horrek kliman eragin duen larrialdiaren ondorioak gero eta nabarmenagoak diren honetan eta energiaren arazoa nazioarteko gatazken muinean dagoela oso argi ikusten den honetan. Eta astearteko lerroburuekin bukatzeko gurera bueltan kulturgaiei helduta hurbilda Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia nork irabaziko duen harrituko den eguna igandean da finala, Iruñan lehenbiziko aldiz Nafarroa Arena pabilloian. Bertsozaleak kasik aste aritu dira bertso gosea apurka asetzen, baina orduan izango dute bankete ederrena 8 bertsolari adina kantaera eta txapel bat eta bakarra adi. Honekin lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkeri heltzeko unea hezkuntza legearen aurreproiektuarekin ados ez daudela erakusteko mobilizazio eta greba dinamika bat antolatua dute LALAB eta Estela sindikatuek biharko abenduaren 14 aira horretak azalduko digu zertan den gatazka. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua ez dute begionez ikusten LALAB eta Estela sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurreproiektuari ez esateko ordua dela uste dugu eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta modu zabal batean publiko ditugun horiek, jasotzea dokumentuan, baita ere ala ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian zehar, ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema bat ez. Eta uste dugu gaur egungo hezkuntza sistemak hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021-tik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa gaude, baina ez dugute bestelako aukerarik eman greba hori baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez direla aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaerak aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 15 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki.
lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela. Ostera aipatu Lerreburuetan ere Osakidetzaren aferan zerbitzu buruek orain 11 egun hasi zuten protestak segida izan du eta elkarretaratzea egin dute Osakidetzaren kudeaketa auzitan jartzeko eta bereziki berriki Donostialdeko OESI erakunde sanitario integratuan hartu dituen hainbat erabakirekin desadostasuna erakusteko. Udan Arroek azalduko digu jarraian. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu. Zerbitzu buruek euren protesti eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian Osakidetza kargogabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartu ditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargogabetuak. Kargugabetze horien ondorio zuzendaritza eta lehia osoak dimisioa eman zuen eta abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, osasun sailaren elkarrizketarako deiaren zain. Bada Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da, Inigo Urkullu lehendakaria gogorarazi du osasun saila eta Osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontzen saiatzen ari direla. Ildo horretan lehendakariaren arabera Osakidetzak hazkunde krisia du eta horrek antolaketa aldaketak egitera behartzen du. Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias o en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles. Krisi sanitario honen erdian bestalde Gotzone Sagardi osasun sailburua Eusko Legebiltzarran egon zen Osakidetzako euskara plana aurkezten astelenean, baina Osakidetzan piztutako krisiaren inguruan etzen mintzatu. Hori ala oposizioak gogor egin zion. Tenemos que decirle como cuestión previa que hoy usted tenía que estar aquí dando explicaciones sobre la situación de crisis sin precedentes que tiene abierta en Osakidetza. Donostiako afera dela eta eskatu nahi dizuguna da batzorde honetara legebiltzarrera etortzea azalpenak ematea ahalik eta azkarren. Erreakzio horien aurren sailburua gogorarazi du horretarako agerraldi bat eskatua duela eta dagokionean emango dituela eman beharreko argibideak. Bien bitartean baina Donostialdeko esiko zerbitzu buruak Osakidetzako zuzendaritzaren zain daude, egoera bideratu eta konpondu ahal izateko. Osasun sailak ordea ez die erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Bada Osakidetza aipatuta bada besterik, pazienten 20% esan dute arreta euskaraz jaso nahi dutela Osakidetzan. Osakidetzako administrazio kontseiluak urte hasieran onetsi zuen euskararen erabilera normalizatzeko 3. plana eta atzo Gotzone Sagardi Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak dokumentuari buruzko xehetasunak eman zituen Eusko Legebiltzarrean. Azaldu zuenez, euskararen erabilera bermatzeko 3 esparrutan jarriko dute arreta, osasun zerbitzuan, lan eremuan eta hizkuntza kudeaketaren sisteman. Planak 2028 arte iraungo du eta Osakidetzako zerbitzu guztietan ezarriko da. Plan berriaren helburu nagusietako bat da herritar guztiek adieraztea zer hizkuntzatan jardun nahi duten harremanetan Osakidetzarekin. Osasun karpeta da tresnarik azkarrena harrera zein hizkuntzatan jaso nahi den erregistratzeko eta egun pazientien 70% baino gehiagok, hau da 1,6 milioi pertsonak daukate adierazita. Sagarduik emandako datuen arabera, herritar horietatik 20% dute zehaztua, arreta euskaraz jaso nahi dutela. Hala ere, planaren amaierarako lortu nahi da, erabiltzaile guztiek Osakidetzarekin lehentasunezko komunikazio hizkuntza erregistratuta izatea.
Bestaldetik pentsioen erreformen eztabaida irekita bukatuko dute 2020 urtea Frantziako eta Espainiako gobernuek. Negoziazio betean daude Madril eta Parisko gobernuak, baina momentuz ez dute akordiorik lortu eta zaila egiten ari zaie sostenguak lortzea. Izan ere, erreformen helburu ofiziala da pentsio sistemak baby boomaren belaunaldiaren erretiroari egokitzea. Frantziak pentsioa jasotzeko adina atzeratuz lortu nahi du kontuak orekatzea. Espainiako gobernuak aldiz luzatu egin nahi du pentsioa kalkulatzeko kontuan hartu beharreko kotizazio urteen aldia aiara durreta. Pentsioen erreformen eztabaida irekita bukatuko dute 2022 urtea Frantziako eta Espainiako gobernuek. Negoziazio betean daude Madril eta Parisko gobernuak, baina momentuz ez dute akordiorik lortu eta zaila egiten ari zaie sostenguak lortzea gainera. Erreformen helburu ofiziala da pentsio sistemak baby boomaren belaunaldiaren erretiroari egokitzea. Eta nek ez ikusten dut bi aste hauetan akorde batera iritzea daitekeenik. Macronen gobernuak erabaki du erreformaren aurkezpena atzeratzea, hala abenduaren 15ean aurkeztu beharrean urtarrilaren 15ean egingo du. Frantziakoak pentsioa jasotzeko adina atzeratuz lortu nahi du kontuak orekatzea. Hori egiten ez bada gobernuaren arabera pentsio sistemak 1.000 milioi euroko defizita pilatuko du. Sindikatuek aldiz diote sistema orekatzeko beste modu batzuk badaudela. Oposizioko bi talde handienak ere erabat aurka ditu. Hego Euskal Herrian berriz urtea bukatu aurretik osatuta egon beharko luke pentsioen erreformen bigarren zatia. Hala agindu baitzuen Europako batzordeak, alabaina epe hori ez dago guztiz itzita. Baldin eta negoziazioetan aurrera pausoak baldin badaude. Baina aurrereko urratzik egin gabe jarraitzen du. Sánchezen gobernuak luzatu egin nahi du pentsioa kalkulatzeko kontuan hartu beharreko kotizazio urteen aldia. Gizarte segurantzako ministroaren arabera, proposamenak mesede egiten die lanbizitzaren azken urteetan lanak galdutakoei edo lan ibilbide hautziagoak izan dutenei. Maten neurriak, eskibak plantatzen duen neurriak nola edo ala pentsioak murriztera doaz, modu hortan Europaekin hartutako konpromesu hori sistemaren jasangarritasuna bermatzeko konpromesu hori beteko duelakoan. Astelenean bildu ziren azkeneko sindikatuak eta gobernua. El gobierno tiene que dar una respuesta a otras cuestiones que tienen que ver con la seguridad social y que en estos momentos comportan situaciones de desigualdad, de desequilibrio que nosotros queremos arreglar. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere Mercedesek baieztatu du ibilgailu elektrikoak egingo dituela Gasteizen. Mercedes enpresak iragarri duenez 2025ean Gasteizko lantegian furgoneta elektrikoak ekoitziko ditu. Emilio Titosek Gasteizko plantako zuzendariak irailean aurreratu zuen albistea. Hala ere, Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala falta zen. Mercedes enpresak erabaki du Gasteizko lantegian gama altuko furgoneta ertaina fabrikatuko dela. Gaur egun egiten duen familiakoa bezalakoa baina elektrikoa. Gaur egun Gasteizen Mercedes enpresak V-klase, EQV eta Ebito Tourer furgoneta ertainak dagoeneko fabrikatzen du. Sindikatuek berriz salatu dute ez dutela informazio ofiziala jaso. Izan ere, aurreikusita dute bilera bat Bernd Krotmeier zuzendari berriarekin, eta bertan argituko dituzte proiektu honen zehetasunak. Hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz. Preguntaremos a ver qué hay al respecto. Se puede haber conseguido un convenio mejor, visto que vienen furgonetas nuevas a la planta o modelos nuevos a la planta, que pudiera hacer que las condiciones de los trabajadores fueran mejores, puesto que esto indica que en Vitoria se hace buen trabajo, en Gasteiz se hace buen trabajo y que la empresa está contenta con lo que se hace aquí. Era berean, astelehen honetan Mercedesek iragarri du Polonian planta berria irekiko duela. Bertan furgoneta handiak ekoitziko dituzte, elektrikoak baita ere. Bada Arabako Foru Aldundiaren aldu nagusi Ramiro Gonzálezek Mercedes enpresak iragarritako berriaren balorazio oso positiboa egin du goiz honetan, izan ere azpimarratu du aukera oso ona dela lurraldeko ekonomiarako enpresa berriak sortzeko edota langile berriak erakartzeko. Horrekin batera balioan jarri du erronka nagusia dela aukera hau aprobetxatzea Arabako autogintza sustatzeko eta hazteko.
Hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz. Preguntaremos a ver qué hay al respecto. Se puede haber conseguido un convenio mejor, visto que viene. Ramiro Gonzalezen kortea berreskuratu artean aurrera jarraituko dugu. Izan ere, urtarriaren 7 deitutako manifestazioaren atarian, sare herritarrak Gabonetan ere mobilizatzeko deia egin du. Plataformak azaldu du euskal presoek salbuespenezko neurriak jasaten dituztela oraindik ere, eta gradu progresioei eusteko eskatu du. Abenduaren 24an manifestazio bat egingo dute Gasteizen, eta abenduaren 31an mobilizazio bana abiatuko dute Basauriko eta Martuteneko espetxeetatik. Asteburu berean manifestazio eta elkarretaratzeak egingo dituzte Nafarrako zenbait herritan ere. Sareren esanetan egun da 10 preso inguruk betetzen dituzte 3. graduan edo baldintzapean aske egoteko baldintzak, baina egoera bestelakoa da. Are gehiago espetxetako Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako kartzeletako tratamendu batzordeek eta Eusko Jaurlaritzak onartutako hainbat gradu progresioaren aurkako helegiteak aurkeztu ditu Espainiako Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak. Oraingoz, horietako 6 ontzat jo ditu Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak eta presoek kartzelara itzuli behar izan dute. Plataformaren esanetan fiskaltzak eta Auzitegi Nazionalak eragindako egoera atzera pauso handi bada, aurrera begiratu eta iragana gainditu nahi duen jendarte batentzako. Hala mobilizazioen bidez aurre egiteko deia egin dute. Antzera urtarriaren 23an, Akizen trenbidea blokeatu zuten ekintzaileak errugabe jotzeko eskatuko dute haien abokatuek Akizeko auzitegian. Ostegunean izango dute epaiketa 9 bakegileek eta 5 urtetik gorako kartzela zigorra eta isunak arriskatzen dituzte. Trenbidera baimenik gabe sartzea, trenen zirkulazio oztopatzea eta taldean egindako lapurreta leporatzen dizkiete ekintzaura premiazko egoerak justifikatzen duela alegatuko dute abokatuek. Desobedientziara deitu zuten uztailaren 23ko bakegileek Ipar Euskal Herriko errepide sarea blokeatu zuten, Jakes Esnal eta Jon Parot euskal presoak baldintzapean aske utz zitzatela eskatu eta Frantziako gobernuak gatazkaren konponbide prozesuan urratsak egitera bultzatzeko. Bada osteguneko ez gain beste 11 epaituko dituzte otsailaren 2an autobidea blokeatzeagatik. Eta kulturarloko gaiei helduta berriz, Disney Plusek ez du En el nombre de ellas emango. Azaroaren 23an estreinatu behar zuen Cabezudo auziari buruzko saioa, baina atzera egin du beste plataforma edo telebista batean emango dute. Kontrara festei helduko diegu albistegiarekin bukatu aurretik, Urretxu eta Zumarragako Santa Lutzi feria indartsu itzuli da. 2 urteren ostean pandemia aurreko formatua berreskuratu eta egitarau zabala antolatu dute. Bertako produktuen eskaintzaz gain, musika emanaldi eta kirol jaialdiak ari dira izaten egun osoan zehar. Ordea, aurtengo berezitasuna hegaztien erakusketa eta oiasko eta kapoi lehiaketa bertan bera gelditu direla da. Hegazti gripea medio, dena den aurten ere jendetza bildu da ferian ikusi. Jatorria erdiaroan izan arren gaur egun ere oso garrantzitsua izaten jarraitzen du Urretxu eta Zumarragan ospatzen den Santa Lutzi feriak. Abenduaren 13a saltzaile eta bezeroen topagune erraldoia da, kalean bertan bizi-bizia. Feriaguneak ere ballotzen ditu 2 herriak, ugaritasuna eta kalitatea dira feria honen ezaugarri berezienak. Era guztietako produktuak aurki daitezke eta milaka bisitari hurbiltzen dira urtero Urretxu eta Zumarragara, baita urten ere, Gabon jaien iragarlea den feriaz gozatzera. Gainera ez dira falta musika, herri kirolak, pilota partiduak, argazki erralia eta hartzain txakur erakustaldiak.
Santa Luzi bezalako feriek harreman zuzenan jartzen dute ekoizlea eta eroslea, bitartekaririk gabe. Produktua sortu eta egin duenak zuzenean eskaintzen dio bezeroari aurrez aurreko topaketan. Finean feriak bi zentzu ditu, salerosketarena eta Euskal Herriko produktuen erakusleioa izatea. Baratzetako eta baserretako produktu honenak topatuz, ekoizlek beraiek mimoz atondutako postuetan. Goizean goiz eman zaio hasiera zaldi azendaren naiz bestelako aberen feria eta sariketekin, baita nekazaritzako tresnen postuekin. Jarraian Santa Luziko azoka bereziak zabaldu dituzte. Urretxoko Gernikako Arbola plazan fruta eta barazkien sariketa egin dute. Zumarragako Euskadi plazan berriz Errezil Sagar fruta eta barazkien sariketa, eta bi herriak batzen diren Arizaga plazan eskualdeko eztien sariketa. Bestelako eskulanak ikusi eta erosteko aukera ere izan da, eta Arabako Errioxako ardo azokak ere bere tokia izan du ferian. Baina azokaren inguruan beste hainbat kultur eta kirol ekintza antolatu dituzte egitaraua ezin borobiagoa osatuz. Aurten izan ez dena oiasko eta kapoie sariketa da, hegaztien gripea dela eta bertan bero geratu delako. Eta Santa Luzi egunaren bueltakoak aipatuta iritsi da albisteiaren bukaera. Gaurkoan Ikoitzarrese Euskal Herria Bilduko legebiltzarkide eta hezkuntza idazkariari lehenxeago eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege berria mintzagai. Beraz, honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Kaixo! Gaurkoan, Zaraitzu ibarrera gerturatuko gara. Batetik, Otsagi herria ezagutuko dugu. Eta bestetik, Zaraitzu ibarreko Itzaltzu herrira joanen gara. Bertan, kondaira polit bat entzunen dugu. Etorri nahi duzu, Guazen! Joseba, Otsagiko plazan. Apa, hemen gaude, ezta? Hoi da. Non gaude? Otsagiko plazan, bai, baina zergatik bildu gara hemen? Dantzariak hemen dantzatzen dutela, edo egiten dutela bere... Dutela edo duzuela? Bueno, hori. Dugula egiten. Kasu estaliko duzu erretako Izaskun eta olatz eta Izaskun. Otsagabean gaude. Otsagabeiko biztanleak biak. Zu ja baitare. Zarauztarra, baina hemen Otsagabin bizi zarena, ezta? Itzaltzura batez ere garri zaituzten, baita ere Gartxoten historiak ondatzeko. Korridorea osorik zugabe Ez dadia izan inoretxean Sergio, ni zurekin elkartu naiz gehien bat Oripean egunaren inguruan hitz egiteko. Bertan ospatzen duzuen egun bat da, jai bat da, baina zer da Oripean? Ohartu orduko Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean dugu Ikoitzarrese, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, hezkuntza idazkaria ere, eguerdion. Eguerdion. Hezkuntzaz arituko gara, ordu erdi honetan zeharen zuzen ere biharko deituta dute labek eta estilazek mobilizazioa, hezkuntza legearen zirriborroaren aurka. Ulertzen dituzu egiten ari diren kritikak? Bai, nik uste dut ulerkorrak direla sindikatuek maigaineratu dituzten kritikak eta maigaineratu dituzten ekarpenak eta, samarra dukagu Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika horiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen horiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla egiten dituzten aldarrikapen horiek eta, sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa eta guri erabat zilegi iruditzen zaigu hori.
Dena den, iruditzen zaitere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ezta? Eta nahiko nahaztia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerroa hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik haratago, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Eta hori dela eta, sortu den nahazmen honekin, nolabait esatearren, edo pilpilean dagoen eztabaidarekin, gu saiatu gara nolabait ariketa bat egiten, izan ere hezkuntza akordioa lortu genuen hortatik ona, gauza asko entzun dira, eta guk berresten dugu hezkuntza akordio hori ona dela, egokia dela, bide bat irekitzen duela, edo irekitzen lagunduko duela, eta horren norabidea, guk ere gure proposamenak egin ditugu, mahai gaineratu ditugu, eta edozeinek planteatzen dituen ekarpenak modu positiboan badira, ongi etorriak dira, bai. Baina egiten diren kritiken artean, esaten da ez, hezkuntza itun horretan lortu zena ez dagoela islatuta zirriborroan, hori horrela da? Bai, guk ere irakurketa antzekoa egiten dugu, ezta? Gure ustez, zehaztapen handiko akordio bat lortu genuen hezkuntza akordioan, iragan ikasturtean apirilaren 7 hortan, eta kaleratu den lehenengo zirriborra hau, legearen aurre proiektu hau, gure ustez, lausotu ditu helburu guzti horiek, hezkuntza akordioak zituen gako nagusiak edo gai nuklearrak lausotu dira lehenengo zirriborra horretan, eta guk ere publikoki hala adierazi dugu, bai legebiltzarrean eta baita legebiltzarretik kanpo ere, eta gure kexa hori ere helarazi diogu hezkuntza sailari berari. Iruditzen zaigulako eta apur bat hartuta duela aste batzuk Save the Childrenek egin zuen jardunaldi baten komentatu zutena, guri iruditzen zaigu hezkuntza lege proiektu honek izan behar duela hezkuntza akordioa beste zehaztasun maila izan behar da hezkuntza akordio horrek zeukanaren tamainakoa, eta iruditzen zaigu kaleratu den lehenengo zirriborro honetan bintzat, esan bezala hutsune nabari batzuk badaudela, baina denbora daukagu ere hutsune guzti horiek zuzentzeko. Aurkezten den zirriborroa aztertuta sindikatuek diote, ezta, egungo hezkuntza eredu duala betikotuko lukeela zirriborroa bere horretan. Hala da hori ere? Zirriborroa bere horretan dagoen bestela, interpretazio askorako ematen du, eta beraz, egungo sistema duala betikotzeko, aukera edo arrisku hori ere egon liteke mahai gainean. Horregatik, guk atal horri dagokionan egiten dugun balorazioa da, hezkuntza akordioan oso ondo zehaztu genuen, eta konsensua lortu genuen Euskal Hezkuntza Zerbitzua, alegia ikastetxeek diru laguntza publikoak jasotzeko zer nolako bete behar dituzten, oso ondo zehaztu genuen hezkuntza akordio hartan. Eta iruditzen zaigu, bete behar horiek ez daudela behar bestela islatuak aurkeztu zaigun aurre proiektu honetan. Eta beraz, nik uste dut, bueltatu behar garela, atal honi dagokionan, bueltatu behar gara hezkuntza akordioak markatu zuen zehaztasun guzti horretara, eta inungo zalantzarik ez daukat, hezkuntza akordioan adostu genuena zela zuzen ere egungo egoerarekin bukatzea. Alegia, hezkuntza akordioan zehaztu genuena da kontzertazio unibertsalarekin bukatzea. Eta beraz, legeak ezin ditu interpretazioak eskaini horri dagokionan, eta beraz, ze bete behar duen ikastetxe batek diru laguntza publikoak jasotzeko oso ondo gelditu behar da, eta gelditu beharko litzateke gure ustez hezkuntza akordioan erredaktatua dagoen bezala. Unibertsalizazio hori dena den nola eman daiteke? Zuek konfluentzia bati buruz hitz egiten duzu, ez? Zertan datza konfluentzia hori? Bai, guk uste dugu momentu historiko bat bizitzen ari dela euskal hezkuntzagintza, nolabait esatearren, momentu oso importante baten aurrean gaudela, eta beraz, inor ez dagoela soberan hezkuntza sistema propioaren bide hori urratzeko. Eta nolabait, iruditzen zaigu bakoitzak duen onena eman behar duela euskal hezkuntza sistema propioaren alde. Eta horregatik guk konfluentziaz hitz egiten dugu. Iruditzen zaigulako egun dauden ikastetxe guztiek badutela edo izan dezaketela euskal hezkuntza sistema horri aportatzeko, ezta? Eta guk konfluentziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu bizkarrematetik baino elkarlanetik egin behar dugula bide hau. Eta horren norabidean ere, duela aste batzuk ere publiko egin genuen adierazpen baten aipatzen genuen, ezta? Guk aitortza egiten diogu herri honetako euskal hezkuntza mugimenduari egin duelako kasu askotan administrazioa egiteko gai izan ez den hori egin duelako modu positibo baten, modu eraikitzaile baten, eta horregatik iruditzen zaigu importantea dela eta bere biziko garrantzia hartzen duela, adibidez, Euskal Eskola Publikoko komunitate guzti horri aitortza egitea, egin duen lan ikaragarria
gatik, besteak beste, euskalduntzearen alde, kultur transmisioaren alde, edota segregazioaren gaia lehen lerrora ekarri duelako, eta aitortza egiten diegu ere noski ikastolen mugimenduari, autoeraketa hortatik, frankismo garaitik ona kultur transmisioan, naziogintzan egin duen ekarpen ikaragarriagatik. Eta aitortza horietatik, iruditzen zait, inor ez dagoela soberan, eta batez ere, Euskal Eskola Publikoaren komunitate guzti horren doaia eta baita ikastole mugimenduak eskaintzeko dukan guzti hori bolkatu beharko genukela konfluentzia baten eta elkarrekin egin beharreko bide baten. Baina konfluentzia horretan non gelditzen da esaterako Kristau Eskola? Bueno, nik uste dut badirela ekarpen positiboa egin dezaketen Kristau Eskolak ere, baina beti ere iruditzen zaigu errespetatu beharko dutela hezkuntza akordioan gehiengoz adostu genuen hori. Eta da laikotasunaren printzipioa. Hezkuntza akordioan bazegoen puntu bat laikotasunari erreferentzia egiten ziona, eta hain zuzen ere aipatzen zen ikastetxe batek dirulaguntza publikoak jasotzeko baldintzak bete behar dituela, eta beraz laikotasunaren printzipioa garatu beharko lukela. Eta horrek eskatzen du doktrinamendurik ezin izango duela eman ikastorduetan, ezta? Eta beraz, baldintza horiek betetzen baldin baditu, eta pres baldin badago laikotasunarena bestela gainontzeko baldintzak betetzeko, gure ustez parte hartu beharko luke ere Euskal Hezkuntza Zerbitzua deituko diogun zerbitzu berri horretan. Eta beraz, momentu historiko honetan berriz dinot, bide hori urratzeko konpromisoa eta borondatea Kristau Eskolek ere bere gain hartzen baldin badute, bete behar guzti horiek errespetatuta, Euskal hezkuntza sistema berri horren eraikuntzan ere ongi etorriak izango dira. Doakotasunarena da beste ertz bat, ezta? Doakotasun erreala bermatu behar dela defendatzen duzu, zein eratara egin daiteke hori? Kontrol mekanismo zorrotzak zehaztuz. Doakotasuna da gaur egun betetzen ez den gauza bat gure hezkuntza sisteman, eta gainera segregazioa eragiten duen faktore nagusietako bat, ezta? Eta hainbat ikerketek esaten digute segregazioarekin bukatzeko eman barko litzateken lehentasunezko urratsa izan barko litzatekela kuoten kobrantzarekin bukatzea. Gainera, badugu indarrean dagoen araudia, zeinek debekatzen duen kuoten kobrantza hori egitea, eta beraz, gura postua argia da kuotak ezin dira kobratu. Eta horretarako, kuota kobratzen dituzten eragile guzti horiekin hartu eman izan barko luke Jaurlaritzak, eta ikusi barko litzateke, berandu baino lehen kuota horiekin nola bukatu. Besteak beste, hezkuntza akordioak ere jasotzen duelako, doakotasun erreala bermatuko dela, eta importanteena, kontrol mekanismoak martxan jarriko direla, doakotasun erreal hori bermatzen dela ziurtatzeko. Eta beraz guk, berriz dinot, bueltatzen naiz, hezkuntza akordioan adostu genuen hortara. Kontrol mekanismo zorrotzak behar ditugu doakotasun hori bermatzeko. Baina dagoeneko izan beharko lukete desagertu beharko lirateke kuota horiek aipatu duzun bezala, ez da? Zergatik orain ez da bermatzen hori eta gerora bermatu daiteke? Suposatzen dut, Jaurlaritzak ez dituelako behar besteko kontrol mekanismoak jarri. Hor, ikuskaritza zerbitzuak jarri barko dira horretan ere lanean, eta guk, duela hilabete pare bat, kontrol bilkura baten ere, Bildarratz sailburuari doakotasunaren inguruan galdetu genion, eta adierazi zigunaren arabera da, Jaurlaritzak baduela konpromisoa betetzeko hezkuntza akordioan zehaztu genuen hori, eta beraz, kontrol mekanismo horiek aktibatzeko, eta guk horren alde egingo dugu, bai. Baina ez duzu ikusten orduan arriskurik, ez? Berriro ere gertatzea kolokan egotea, mekanismo horiek ez egotea, edota ez bermatzea doakotasun hori? Ez, besteak beste, hezkuntza akordioa sinatu genuen 4 alderdi politikok jarraipena egiten diogulako, edo egingo diogulako neurri horri beste askori bestela. Eta hor, hezkuntza akordioa sinatu genuen egunean bertan, adostu genuen 4 alderdion artean eta hezkuntza sailaren artean, hezkuntza akordioaren jarraipen batzorde bat sortzea. Eta jarraipen batzorde hori modu periodiko baten aldiro biltzen ari da, eta jarraipena egiten diogu betetze mailari Jaurlaritzak egiten dioen, ematen dituen urratsen betetze mailari. Eta bat izango da noski, doakotasun erreala bermatzeko Jaurlaritzak ematen dituen pausuen jarraipena egiteari, noski. Eta ereduari dagokionez, zuek egiten duzue publiko komunitario baten alde, eredu publiko komunitario baten alde, ez? Zer esan nahi du horrek zehazki? Lehen aipatu dudan konfluentziaren bidetik ulertzen dugu guk eredu publiko komunitario hori. Egia da, guretzako Euskal Herria Bildurentzat, iazko ikasturtean zehar, gure militantziaren artean, bilkideen artean, gogo eta prozesu bat abiarazi genuen, non definitu genuen gure hezkuntza eredua, gure hezkuntza proiektu estrategikori zein den. Eta etorkizun baten, epe luze baten,
bai argi ikusten duguna da Euskal Herriak behar duela Euskal hezkuntza sistema publiko burujabe bat. Baina hezkuntza sistema publiko burujabe hori lortzeko hainbat urrats eman behar dira. Eta orain iruditzen zait, bide horretan lehenengo fase baten kokatzen garela, konkretuki Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta lehenengo fase hori itzuli da hezkuntza akordioan. Orain hezkuntza akordio hori lege bihurtu behar da eta lege hori garatu behar da. Eta iruditzen zait, guk definitzen dugun sistema publiko komunitario horren norabidean, hezkuntza akordioak trantsiziorako urrats bat ematen duela, hasiera abia puntu bat markatzen digula, eta bide honean kokatua dagoela hezkuntza akordio hori. Baina bidea luzea da oraindik, eta esan dudan bezala, konfluentziaren norabidetik edo bidetik ikusten dugu guk sistema berri horretarako jauzia. Zer jaso beharko luke legeak, ala beharrez, behin betiko legeak? Bueno, nik uste dut, lege horrek egin behar duen ariketa da, hezkuntza akordioa ahalik eta modu fidelenean jaso, ezta? Eta hezkuntza akordio hori nolabait instituzionalizatu beharko luke etorkizuneko hezkuntza legeak, alegia bihurtu behar du, artikulatu, bihurtu behar du lege, alderdien artean adostu genuen hezkuntza akordio hori. Eta gure ustez, baditu hutsune batzuk edo gabezi batzuk gaur egun aurkeztu zaigun aurreproiektu horretan edo zirriborro horretan agertzen ez direnak. Aipatu duan bezala, hoien artean esanguratsuena guretza da, Euskal Hezkuntza Zerbitzua akordioan definitu genuen hori, ez dagoela behar bezala definitua. Eta esan dudan bezala, ikastetxeek zer nolako baldintzak, zer nolako bete behar dituzten laguntza publikoak jasotzeko, hori legean ere ahalik eta zehatzenen definitu behar da. Gero badago beste gai bat, hezkuntza legean nahiko modu lausoan agertzen dena, eta da segregazioarena, eta gure ustez hezkuntza legeak jaso beharko lituzke segregazioari aurre egiteko neurri espezifikoak. Badaude hainbat neurri ere desagertu edo lausotu direnak, eta adibidez guretzat importantea da euskera eta euskal kulturaren transmisioa legean ahal ondoen definituta agertzea, eta laugarren atal bat ere aipatzen ari gara, edo esaten dugu agertu behar dela legean, eta hori izango litzateke udalen papera. Iruditzen zaigu ere, hezkuntza akordiotik lege aurreproiektu honetara, udalen papela nolabait disolbatu dela, eta beraz, udalek zer nolako rola jokatuko duten sistema berri guzti hontan, legeak hobeto artikulatu beharko luke. Normala da, gertatu dena, zirriborroan jaso ez izana itunean jasotako guzti hori? Ez dakit normala den edo ez, baina egia da aldaketa bat nabaritu dugula. Baliteke, hezkuntza sailaren ikuspegia izan dela lege bat ahalik eta zabalena egitea, ahalik eta kontsentsu gehien lortzeko, ez? Eta hori autu bat izan daiteke, eta guk ere uste dugu hezkuntza lege zabal bat behar dugula, etorkizunean egongo den gobernuak nolabait bere modura garatu dezan. Baina beti ere, oinarri oso finko batzuk eta oinarri oso zehatz batzuk izan barko ditu ere lege horrek. Eta oinarri horiek baditugu adostuak legebiltzarrean, legebiltzarraren 90% babestu genituen, eta hezkuntza akordioan islatuz diren. Eta beraz, ez dakit normala den edo ez, baina baina baritu dugu, deskafeinatu dela nolabait edo baretu dela hezkuntza akordiotik legera egin den bide guzti horretan, edukietan, ez? Eta guk buelta egiten dugu hezkuntza akordiora, eta eskatzen duguna da, behintzat, tramite parlamentarioa abiarazi baino lehen, berreskuratu dezala, bai akordio horrek zeukan letra txikia, baina baita espiritua bera ere. Uste duzu horren muinean dagoela sortu den arraboltzu guztia hezkuntza zirriborroaren aurrean, kritikak, manifestazioak, grebak, izan ere mesfidantza sortu du, ez? Horrelako gai garrantzitsuak, oinarrizkoak direnak hezkuntza itunean jasotakoak zirriborroan ez jasotzea? Bai, eta ulerkorrak dira, ez da? Nik uste dut hezkuntza akordioak sortu zuela euskal jendartean nolabaiteko ilusio bat, eta albiste on bat izan zen herri honentzat hezkuntza akordio hori lortu izana. Edukiengatik eta baita legebiltzarreko lau alderdi politiko nagusiok babestu genuelako, eta horrek ilusio bat sortu zuen. Egia da, hilabete hauetan aldaketak egon direla akordio horretatik legearen lehengo zirriborro hortara, eta nolabaiteko nahasmena sortu duela, eta hainbat sektoretatik kritikak jaso dituela. Nik uste dut, hezkuntza sailak
entzun duela, edo espero dut behintzat hezkuntza sailak entzun izana kritika guzti horiek, guk ere, Euskal Herria Bilduk ere, helarazi dizkiogu gure kexak hezkuntza sailari, gure zalantzak, eta gure proposamenak ere egin ditugu, hobetu dadin, gobernu kontseiluak etorkizun baten onartuko duen legez zirriborro edo lege proiektu hori. Berriki egin duzu Euskal Herria Bildu hezkuntzari buruzko konferentzia, Kataluniako hezkuntza sistema ardatz izan da, ez? Edo adibide izan da, zer nolako ondorioak jaso dituzue? Bueno, goi mailako konferentzia bat antolatu genuen aurreko astean, herrialde katalanetatik etorritako hiru kide izan genituen, eta gainera oso aberasgarria izan zen, izan ere, hiru kide hauek aukeratu genituen badutelako zerikusia Katalunian legea sortu zutenetik honako ibilbide guzti horrekin, ezta? Eta hori dela eta egungo hezkuntza sailburu ordea gonbidatu genuen, ere bere garaian Kataluniako hezkuntza legea egin zuen garaiko hezkuntza sailburu ordea, eta horrek guztiak nolako implementazioa duen udal mailan jakiteko, egungo Lleidako alkatetzako kidea gonbidatu genuen ere bai. Eta hiruren artean irakaspen asko utzi zizkiguten mahai gainean, eta nik uste dut ondorio oso positibo batzuk jasotzen ditugula, batez ere, ez dugulako nahi herrialde bateko edo besteko eredua kopiatu eta gure erakarri, baina bai nahi dugu indarrean dauden eredu horietatik ikasi. Eta nik uste dut, hainbat irakaspen mahai gainean plazaratu ditzakegula, ez? Eta nik mahai gainera ekarri nahi dut, 2009an sortu zutela edo eraiki zutela, adostu zutela Kataluniako hezkuntza legea. 2009tik 2022ra denbora asko pasatu da, eta beraz, nik ekartzen dudan jardunaldi horretatik, konferentzia horretatik ekartzen dudan lehenengo irakaspena da, hezkuntzan aldaketak ezin direla egun batetik bestera eman. Eta 2009an lortu zuten hezkuntza lege bat Katalunian, 2022an daude, eta badituzte funtzionatzen dieten eta funtzionatzen ez dieten hainbat kontu. Eta orduan, ekartzen dudan lehenengo irakaspena da, lasaitasuna behar dela, gauzak ondo egin behar direla, gauzak sakontasunez egin behar direla, eta adostasunaren bidetik baldin badatoz, hobe. Baina, inondik inora ezin dugu pentsatu hezkuntzan aldaketak egun batetik bestera arrapaladan etorriko direla. Eta beraz, lehenengo irakaspena da, lasaitasunarena eta denboraren beharra. Beste gako bat ere, beraiek mahai gaineratu zigutena da, ausardiarena. Eta hezkuntzan, herritar guztiek modu baten edo bestean hezkuntzarekin lotura zuzena daukagu, espada seme-alabak ditugulako da, hezkuntza sistematik pasatu garelako, edo lagun bat edo jangeletako langile dugulako, eta beraz, hezkuntzarekin implikazioa Euskal Herritarrorok daukagu. Eta beraz, oso gai esanguratsua eta importantea da Euskal jendarte guztiarentzat. Eta katalanek ere, aipatu zigutena da, benetan kontsentsuak lortzea ze importantea den, neurri tinkoak hartu behar direla, eta batzutan hartzen diren neurri horiek ez direla mundu guztiaren gustokoak. Baina, benetan seriotasunez hartzen baldin badira, ez dugula beldurrik izan behar, gauzak txartu egin, aitortu, eta beste modu baten, modu hobeago baten diseinatzera, egitera, eta abar. Eta beraz, ausardiaren kontzeptu hori ere ekartzen dut nik konferentzia hortatik. Eta bukatzeko lan titular nagusi bezala ekartzen dudan hirugarren irakaspena konferentzia hortatik izango litzateke instituzio eta erakunde ezberdinen artean lantzen ari diren elkarlan eta saretzea. Eta hor, hezkuntza kontseilaritzak, hezkuntza departamentuak funtzesko papel bat betetzen du, lidergo papel bat betetzen du, baina Katalunian guk hemen bultzatu nahi dugun bezala funtzesko papera jokatzen dute udalek eta maila lokaleko instituzio guzti horiek. Eta nik uste dut ere gurean horren bidean joan behar garela, izan ere defendatzen dugu kilometro zero hezkuntza, gertuko hezkuntza defendatzen dugu, iruditzen zaigulako gainontzeko politiketan bezala udalak direla herritarrengandik gertuen dauden instituzioak, eta beraz herritarren beharrak hoberen azebeteko dituzten instituzioak. Eta horretan, nik uste dut hezkuntzan ere, ikasleen beharrak hobeto ezagutzen dituzten instituzioak udalak dira, eta beraz Kataluniatik ere, hezkuntza saila eta udalen arteko elkarlan hori ere oso aberasgarria gurera ekartzeko izan daitekela iruditzen zait. Kataluniako hezkuntza sistemak ere badu integratua hizkuntzaren auzian murgiltze eredua, ez da? Gurean ere hori posible izango da? Bueno, nik uste dut
posible izatea baino dela, hemendik egiten dugun irakurketa ahalik eta zintzoena egitea eta ahalik eta objektiboena egitea, ezta? Katalanei funtzionatu die, katalanezko murgiltze eredua, hala esan ziguten, eta hala da, ehuneko oso handi batek, ehuneko 80tik gora babesten du Katalunian beraien murgiltze eredu hori, eta gainera kohesio sozialerako, aukera berdintasunerako eta inklusiorako eredu hori dute ardaztuta hezkuntza sistema eta blaitu egiten du hezkuntza sistema guztia. Nik uste dut hemen badagola beste kontsentsu orokortu bat, eta hezkuntza akordioak ere hori horrela jasotzen zuen, eta da, jauzi bat eman behar dugula euskalduntzean. Eta nik uste dut argi gelditu dela, eta euskalgintzak eta hezkuntza komunitateak ere hala adierazi digu azken hamarkadan, indarren dauden A, B eta D ereduek ez dute behar besteko euskalduntzea bermatzen. Eta beraz, jauzi bat eman behar dugu bestelako eredu baten norabidean. Horrek zer nolako itzulpena du? Hezkuntza akordioak itzulpen zehatz bat egin du horrena, eta ikaste eredu orokortu baten inguruan hitz egiten genuen. Eta hezkuntza akordio horrek ere zehazten zuen guretzako funtsezkoa zen gauza bat. Eta da, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen ikasle orok, berdin du ze ikastetxetan egon, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen derrigorrezko hezkuntza bukatzean, DBH laugarren maila bukatzean. Eta hori B2 izan zen, Europako markoak agintzen duen B2 maila izan zen hori. Eta horretaz gain, helburu hori zehazteaz gain, aipatzen genuen hezkuntza akordioan ere, ikastetxe orok definitu beharko duela hizkuntz proiektu bat, hizkuntz proiektu hori gainera egon beharko da bere inguruko egoera soziolinguistikoari egokitua, eta horren arabera hezkuntza sailak bitartekoak eskaini beharko dizkio eta lagundu beharko du bide horretan ikastetxe bat edo beste. Eta azken finean definitu genuen filosofia da, katalanek duten filosofia, ez da? Eta da, etxetik euskera gutxien dakarren horri, euskera gehiago eskaintzea eskolaldian ikastetxeetan. Eta guk horren alde egingo dugu. Euskal kurrikulumaz ere badakezka, ez da zergatik ez da hitz egiten ari kurrikulumari buruz? Bueno, ez da hitz egiten ari, baina azken asteetan plaza publikoa ere hartu du, eta Euskal Herria Bilduk Euskal Kurrikulumaz ere hitz egiten du. Gogorarazi nahi dut ere, joan den asteburuan, Durangoko azokan adibidez, Euskal Kulturgileek adierazpen bateratu bat egin zutela, hain zuzen ere eskatuz, hezkuntza legea jaso beharko lukeela euskal kulturaren transmisioa. Eta nik uste dut horretan kontsentsu nahikoa ere badagola. Hezkuntza legeak inork ez du zalantzetan jartzen, edo gutxik bakarrik jartzen dute zalantzetan, euskal kultur transmisioa legez bermatu behar duela. Eta nik uste dut horren alde ere adostasun politiko berriak lortzeko borondatea badagola eta aukera errealak ere badaudela. Eta ez dugu ahaztu behar kurrikulumari dagokionean zoritxarrez, oraindik ere, Espainiar estatuaren menpeko herri bat garela, eta beraz, gure kurrikulumaren, momentu honetan, gure kurrikulumaren erdia, Madrilek duen lege organiko batek zehazten duela. Eta orduan, herri zapaldua garen enean, indarrak batzea bere biziko garrantzia deuka momentu honetan, eta adibidez, kultur eragile ezberdinek eta kulturgintzak egin duen ekarpenan, ikuste dut oso modu positiboan irakurri behar dugula, eta legindu behar garela kontsentsu politiko berriak lortzen, legeak bermatu dezan euskal kultur transmisio hori. Adostasun zabalez hitz egiten duzunean, ez duzu arriskurik ikusten agian alderdi politikoren batek izatea pisu gehiago besteek baino? Nik uste dut, eztabaida politiko dezente eman genituela hezkuntza akordio hori lortu genuenean, hezkuntza akordio hori lortu genuenean, zehaztu genuen adibidez, euskarak eta euskal kulturak gure hezkuntza sisteman izan behar duten rola eta jokatu behar duten papera, eta izan behar duen pisua. Eta nik uste dut, alderdi batek edo bestek bestelako maniobrarik egiten baldin badu, hori aldatzeko, azaldu beharko du zer dela eta bestelakorik, bestelako alderdirik, bestelako erabakirik hartzen baldin badute, ikusi beharko dugu norarte egiten dioten uko hezkuntza akordioari edo ez. Ezin du ahaztu Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeari buruz ari garela, zein punturaino ekin dakioke ez lurraldetasunari hemendik? Guk uste dugu hemendik ere bide bat ireki dezakegula lurraldetasunaren afera, Euskal Herri osoa aintzat hartzen duen behintzat aipamenak egon daitezen legean. Gu konstiente gara, gaur egun, gauden momentu honetan, 2022-2023 garren urtean, hau Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza legea izango dela. Eta guri iruditzen zaigu,
urratsak eman behar ditugula, eta lege honek ere urratsak eman behar dituela, Euskal Herri osorako hezkuntza lege bati bidea egiteko. Badakigu, momentu honetan, zer nolako indar harremanak ditugun legebiltzarrean, eta badakigu zaila izango dela, modu batean edo bestean, erabateko adostasuna lortzea honen inguruan, baina guk uste dugu ezin diogula atea itxi edo behintzat, lege honek ezin dizkiola mugak jarri hezkuntza sistema propio baten eraikuntzan batzuk, alderdi batzuk dugun ambizio horri. Eta beraz, Euskal Herria bera gure ustez agertu beharko litzateke legean aipatua, eta gainera, bai Euskal Herriko instituzio ezberdinen arteko elkarlanari bide eman beharko lioke, edota sikiera eman beharko. Nazio Batuak Euskadin, lokal 2030 munduko egoitza Bilbon. Bere helburua, 2030 agendaren garapen iraunkorrerako 17 helburuen betetzea bizkortzea. Euskadi, Nazio Batuen 2030 agendarekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Ai ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G